Aldi berean esango nuke liburu honekin liberalismoari kritika egiten diola eta horrekin batera feminismo liberalari eta baita ere bera sozialista dela eta nolabait sozialista integratu bati ere kritika egin nahi diola ez. Azken finean bide antipatriarkal berriak bilatu nahi ditu nolabait gizarte berri bat edo beste arkitektura baten gainean eraiki ahal izateko. Lehen aipatu du Rousseau eta esan dut baita ere kontratu sexualaren kontzeptuak feminismoan ja hamarkada batzuk badituela, baina beharra da askoz atzerago ere joan gaitezke. Iraultza frantsesaren garaia badakizue iraultza frantsesak jarri zuela indarrean kontratu soziala nolabait mundu zahar desberdinkeriaz jositako mundu hori, mundu berri, berdintasun, askatasun eta elkartasun mundu bat prometatu zuen mundu irauli horrek ezta, eta Rousseauren teoriakan, handia batuko nolabait feminismoaren lehen izen handietako bat, Olympe de Gouges, eta berak Rousseau idatzi eta gero idatzi zuen, hain zuzen, emakumeen eta hiritar emakumeen eskubideen aldeko aldarrikapena eta Parisko Konkordiaren plazan gilotinan lepoan guztu zioen. Beraz, han azteka pixka bat baita ere kontratu sexualaren leheneko esango dugu pentsamenduaren. Eta hain zuzen liburu hori, Olympe de Gougusena aipagarria da nola hasten da, ze esaldirekin ez? Eta gero hemen jarraitzen du nolabait esaldi horrek. Ez da esaldiak dio, galdera batekin hasten da, esaten du, gizona gustua izateko gai ote zara. Emakume batek galdetzen dizu. Handik hilabetetara zintzurra zioen. Bai. Beraz, nolabait genealogia batean kokatzen dugu liburu hau eta gu hemen gaude eta liburu honekin gatoz. Bukatzeko bi ideia. Ze gaurkotasun du liburu honek edo zer esaten digu gaur ditugun eztabaidetaz, ezta? Gu kontratuaren erreinoa bizi gara, bai? Kontratua da guztia. Estatuak gurekin duena, guri zergak jaso eta guri segurtasuna, bizi baldintzak, askatasuna bat gauza bermatzeko, kontratu horren azpiartikoa indarkeria estatuak erabiltzeko kontratua, lan kontratuak daude, prostituzio kontratuak daude, haurdunaldi zurroaturen kontratuak daude, lan kontratuak daude, esklabotza kontratuak daude, prekaritate kontratuak daude. Eta kontratuaren teoriak esaten diguna, iraultza frantseraz geroztik esaten diguna kontratua da berdintasuna bermatuko duen tresna, ezta? Egingo gaitu berdin, borondatez sinatuko ditu kontratu guztiak eta gure askatasun eskubide guztiak errespetatuko dira. Iraultza frantseseko egalite, fraternite, ura euskaldun garen heinean badakigu fraternite hori, alegia anaidia, bai? Fraternite, anaidia, euskaldun garen heinean badakigu horrek ez duela berdintasuna esan nahi ez da. Eta emakume garen heinean ere badakigu fraternite hori ez dela berdintasuna. Horretaz dikoak liburuak. Eta kontratu diferente azterketa sakona eginez, Feynmanek gaur egun eskuartzen ditugun debate askori, nolabait, erantzuten dire bere ikuspondutik, baina bereziki guretzako baliogarri da ze galdera horiek nola pentsatu, nolabait sustraietara bidaltzen gaitu eta nondik has gaitezen pentsatzen zoru eder bat hartzen dugu. Eta ja zehatzago Maialen Berasategi zultzaileak esplikatu. Eta pixkan mamia sortu baino lehen nire goziotimoko irudipentxo bat otaneko nuke hemen sarrera moduan esango nuke gaur egungo gizartean, nire ustez, 98an, alegia, liburu batera zenean
baina are ezkutuan dagoela hainbat alorretan emakumeen eta gizonen arteko desberdinkeria ere. Zaitzait, berdintasunaren espejismo esaten zaion horrek irentsi gaituela eta guk ere irentsi dugula, eta hain zuzen ere inguru honek beste askorekin batera noski laguntzen duela bai disekzio egiten eta bai nabarmentzen hain nabarmena den, baina bera nahi subterraneoa den gauza bat, eta da nola zen modu patriarkalean sortu zen hain zuzen ere gure gizartearen muinean dagoen hitzarmen sozial hori eta beraz ondorio patriarkalak ere izan dituen, ezta? Zuk aipatu duzu, tesi nagusi bat, Beitmanena, eta nik beste bat aipatu nahiko nuke hemen, oso argi laguntzen duela edo liburua, eta da jatorrizko kontratu sozialaz mintzo zaizkigunean, kontratuaren erdia eskutatzen digutela. Zuk ere hori esan duzu, baina berak esaten du horrelaxe kontratu sexuala erdia da eta ez dute kontatzen. Horrentxe aipatu dugu berdintasunaren espejismoa, eta berak iradokitzen dugu askatasunaren espejismo batean ere bizi garela nola baitere, ezta? Askeak gara deno, askatasun unibertsala dago edo horretarako bidean gaude beti, baina berak esaten dugu hemen gizarte zibileko izaki librea norbanakoa gizonezkoa dela. Baina era berean fikzio politiko patriarkal hori mintzo zaiela emakumeei eta mintzarazten diela bere hizkuntza. Obligatzen ditu hizkuntza batetan bizitzera eta hizkuntza batetan izkera hori sinistera, ez? Alegia patriarkatuak mendekoak behartzen ditu bere hizkuntza mintzatzera eta igual hemen euskaldunataren gainean ulertuko dugu, ez? Nola geure borondatez ere azkenean mintzatzen garen menderatzen gaituenaren hizkuntza, ezta? Patriarkatua aipatu dugunez, oso interesante egiten zait, berak Rousseau eta Agar oso begi kritikoz xehatzen ditu, eta pixka bat bi korrontetan edo banatzen ditu. Batetik, patriarkatuaren kontzeptua literalki ulertzen dutenak, alegia patriarkatua da aitaren boterea, alegia gizonen boterea, eta gaur egun ere hor indarrean dirau. Eta beste bada, pentsatzen dutenena, patriarkatua dela kontratu sozialaren, zuk ere hori aipatu duzu, kontratu sozialaren aurreko mundu zarbaten erlikia bat. Aurre mundela ere erlikia bat. Bereiak esaten duten kontratu soziala garaitu zuen da patriarkatua. Bersio hori gailendu da. Beitmanek esaten dugu hori trampa bat dela. Are gehiago, Beitmanek esaten du kontratua dela patriarkatu modernoaren gaur egungoaren sorbidea. Kontratua ez dela askabidea. Askatasun izenez merkaturatzen diguten parter hori trampa bat dela. Zergatik, kontratua beti sortu dituelako menderatzaileak eta mendeko. Patriarkatuaz gain, asko aipatzen den ideietako bat, Loreak ere aipatu du, anitasunaren da. Beitmanek ugartarazten digu. Aizu, patriarkatuaz hitz egitea oso da, baina anitasunaz oso gutxi hitz egiten da. Semeek hil zuten aita, kendu zioten boterea, bere ganatu zuten, eta zer egin zuten boterea horrekin? Banatu oso eskuzalanki beraien artean. Zertarako? Guztiek eukiz ezaten aukera berbera, burukarik eta ez izateko, aukera berbera, gutxienez emakume bat, beren mendeko izateko. Hori da bere tesia. Zein da baina emaitza? Anitasunezko patriarkatu bat. Dena erabiltzen duena, arlo pribatua eta publikoa. Eta zer bat abez erabiltzen du anitasunezko patriarkatuak kontratu. Eta espezifikoki, ezkontza kontratua, enplegu kontratua, subrogazio kontratua eta prostituzio kontratua. Berak horiek lantzen ditu batez ere banan liburu honetan, oso modu interesantean gainera, entzen dio emakume ezkonduen eta esklabuen arteko konparazio historikoari. Eta gero ekartzen du adibidez Stuart Miller oso aipu interesante bat, ona ere ekarri duena, esaten duena. Gizonek ez dute nahi emakumeen obedientzia soilik, haien sentimatuak nahi eta behar dituzte. Gizon guztiek astakirtenen egin. Esklabu behartua barik, borondatezko esklaboa dute. Lehen esaten genuen, borondatezko tasunaren trampa hori edo ezkontzari dagokionez, botatzen ditu beste bat galdera, adibidez. Zergatik garai batean ezkontza batek ez zuen baliorik, ezkontza kontratu batek ez
ez zuen balio efektiborik harik eta ezkontideek sexu harremanak zituzten arte. Edo beste modu batea esan da askotan gizonak emakumea bortxatu arte. Eta zergatik duela gutxi arte ez diogu erreparatu horri alegia hezkuntza barruan bortxaketak egon ditezkela eta egoten dela. Botatzen ditu galdera batzuk, ez dakit egunez Gero, prostituzioari buruz, berak esaten du fenomeno unibertsaltzat jotzen dela eta beraz ez dela izintzat. Eta gainera, munduko ofiziorik zaren abien klixe erromantizatu eta naturalizatu horretan oinarritzen dela pixka bat pentsamonde hori, ez? Kontraktualistek askotan esaten dute prostituta gehienak emakumeak izateak ez daukala garrantzi politikorik. Baina era berean, Beckmanek gogorarazten digu beti presentatzen zaigula prostituzioa prostituten arazo gisa eta emakumeen arazo gisa. Beraz, inporta du ez du ez du inporta. Ez kontra esan dut, ez? Gero betiko eztabaida jorratzen du zer saltzen da prostituzio kontratu batean. Bere burua, bere izatea, ala zerbitzu bat ematen da. Beckmanek oso argi dauka. Beckmanen ustez, bere burua saltzen da, emakumeak saberazten dira eta torlojuak egitea edo prostituzioan aritzea ez da gauza bera, inondik ere. Dena den, ohartarazpen txiki bat egin nahi nuko nukez, badakita oso gaina baina dela gainera, Beckman ez dago inondik ere prostituten kontra. Prostituzio sistema bai kritikatzen du goitik bera, baina berak egiten du paralelismo tipiko bat, ez? Berak egiten du lan sistema kapitalista kritikatzen duzunean ez zarela eragile. Berak, pixkat aklarazio hori egiteko beharra sentitzen du eta ezan zen. Eta, azkenik, subrogazio kontratuare aipatzen du, harrigarria, eta zortzian atera zen liburu hau, eta ia ordurako berak aipatzen zigun, eta ohartarazten zigun, kontuz, patriarkatuak asmatu du beste kontratu bat, beste lehenkoekin gutxi ez, eta emakumeak berriro ere saren usteko, eta beren gorputzak erabiltzeko, ontzi guztutzak jotzeko eta erabiltzeko. Eta komikak dut, eta txutxikak ez dut ondorio txiki batzuk komentatu nahi ditun, berak oso argi esaten du liburuaren bukaeran, nik ere espolidar txiki bat egin bezuet, eta bukaeran kontatuko bezuet, ze berdin deitu dezakezue liburua. Berak esaten du, jatorezko kontratu egin zutenak, argi eta garbi gizon zuriak ziren. Eta anaita zuritun horren hiru alderdiak dira kontratu soziala, kontratu sexuala eta esklabo kontratu. Berak esaten du, femeninotasun autonomo bat behar dugula horri buelta emateko, eta ez emakumeak gizonak berdinak izatea. Alegia, alde honetatik, ezberdintasunaren feminismoaren barruan esan genezake. Eta bukatzeko, esaten dugu da, patriarkatu modernoa ulertzeko oso importantea dela, orain arte esan duguna. Kontatu duten jatorrizko kontratuaren historia osorik ekartzea gogora, osorik. Kontratu sexuala barne. Baina, patriarkatu modernoa aldatzeko, egin behar da historia hori bazteko. Alegia, eraikitzeko, ezin dugu hortik oinarri bat egin. Eta, nire partetik, hori. Zuten dago? Bai, hasteko, berretxin behar dut eta gaur egun unibertsitatean ez da ematen kontratu sexuala. Gizonen batek edo ematen du, emakumeak sartu bazenean eta feministak geroz eta gehiago ematen da, horrek egin du presioa, gizonek ere hasteko gizonak esanek unibertsitatean dauden gizonak jada. Zebalak zitea asko zere gehiago direla, irakasleen artean. Eta ban pixkanaka jasartzen ari da, baina zein da arazoetako bat. Oso zaila ematea kontratu sexuala patriarkatuaz ez dela badakizu. Eta orduan ematen den moduan kontratu sexuala. Eta behin jasartzen doaz, baina askotan izenez. Eta berresten dira kontratu sozialaren teoria, alegia. Eta Beckmanek esaten du, ezin da aldatu patriarkatu modernoa kontratu sozialaren historia mantentzen badegu. Kontratu sozialaren historia zer da? Hau da, fikzio bat, gainera gizarte kristauetan eta beharrezkoa izan dela jainkoa hiltzen gindoazen einean, ez sortzea horrelako historia bat, jatorrizko historia da, Adam eta Eva, usten dira alde batera ez,
baina sartzen da nolabait historia bat esplikatzeko nola sortzen den gizarte modernoa, ez? Eta kontratu sozialak esaten du, gizarte modernoak sortzen dira kontratu baten bidez. Orduan, alegia, kontratuaren kontzeptuak esan dute, dauka borondatezko gauza hori. Hau da, liberalek orduan, eta gure gizartea liberala denean, pentsamendu hegemonikoa da, gu ez gaudela derrigortuak, esango genuke, ez? Estatuari menegitea, legeak errespetatzera, baizik kontratua daukagula. Hau da, zesan nahi, bukoan hartzen dugula, estatuari ematen diogula, guk esaterakoan gizonek. Esaten dugu, estatuari emango diogu legeak egiteko ahalmena, emango diogu violentzia erabiltzeko monopolioa, ez? Eta horren truke guk ez dugu erabiliko, guk gizonek ez dugu erabiliko violentzia eta legeak egitearen gaitasun hori, baizik eta estatuak egingo duela eta trukean babestu egingo bai, ezta? Orduan hor hasteko, alde batetik gezurra da estatuak violentziaren monopolioa duen. Esaten dezke hau errepikatzen da ere askotan, estatuaren teorian eta emakumeen kontrako violentzia den monopolioa gizonek eduki dute beti. Eta ez estatuak muskik gizonak hori erabiltzen dute, baina emakumeen kontrako violentziaren monopolioa gizonen esku egon da eta dago. Eta gainera hori da feminismotik edo korronte batzuetatik esaten dena, ez? Violentzia distribuitzen dugu pixka bat, ez? Desagertu ez da desagertuko, laguazen banatzea, ez? Orduan, eta gero, bestetik, kontratu horretan esan dutena, ez? Gizonen arteko kontratu da bai. Ze estatuan ere gizona daude, eta mundan gizonen arteko egituten kontratu bat nun, hain zuzen ere, emakumeak objektu bilakatzen diren, kontratu horren objektu bat, ez? Eta esan moduan, hor jartzen du Peipanen kontratu sexualaren garrantzia, ze hori da kontratu sozial fikzio horren oinarria, alegia, egon modela populazioaren beste erdi hori, guzti hori mantentzen. Bai kontratu soziala, bai bizitza oroa, gizarte modernoetan hori mantentzen, bai? Egunero janaria egiten, eta gizonezkoen beharrak asetzen. Eta guzti hau, alegia, gizon bakoitzari emakume bat dagokiola, hau ez da fikzio bat, hau dago teorizatuta horrela, ez da gure interpretazio bat. Hau zuen gartzen dituzute 2006 zazpireun eta 2008 liburuak, garai horretan idatzi ziren minutu bat. Garai horretan idatzi ziren liburu guztiak, eta Locke, Rousseau, Hobbes eta horren bestenek Hobbes gustatzen baina beste guztiak, liberalak, guztiak teorizatuta dago, alegia. Gizon modernoa teorizatu zuten moduan, gizarte modernoan, gizarte industrial kapitalistan agertu den berdinen arteko gizon hori, estamentuz antolatzen ez dena, zentzu horretan, claro, nola egingo dute hau, teorizazio guzti hau, eta gizarte modernoaren sorkuntza hori, egingo dute bi espazio sorkuntz. Feudalismoan ez zen bi espazio publikoa eta pribatu. Hori da gizarte modernoen oinarrizko teknologia bat, gero gizon modernoa eta emakume modernoa eratzeko, bai? Gizon modernoa izango da, gizon publikoa, politikoa, berdina dana, legeak dituena, eskubideak dituena, esango genuke naturarekiko kontrajarria, bai, burua, razionala, autonomoa, hori da gizon modernoa, eta subjetuaz pentsatzen zutenean subjetu hori da, gizon unibertsala hori da, autonomoa dena, razionala, eta emakumea izango da espazio pribatuko izaki hori, eta espazio pribatuaren bidez sortuko den izaki hori, bai? Emakume modernoa izango da, gizonarekiko kontrajarria dena, bai? Razionala, autonomoa ez dena, dependientea dena, eskubiderik ez duena, horrek espazio pribatuak horren dutxarte ez zegoen eskubiderik, eta bortxaketa, de hecho, gaur egun hemen ez da legala, baina herrialde benetan ezkontza barneko bortxaketa legala da. Ze hori espazio pribatuan gertatzen diren gauzak dira, eta gogoratu ezagun, nahi dela 10 urte arte 15, hemen ere ez zirela sartzen tratu txarren asuntoarekin familietan, hori dela 15 urtekoa da. Ze espazioa, emakumearen espazioa, familiaren espazioa, hori da espazio pribatua. Eta espazio pribatua ez berdinen espazioa. Ez da berdinen espazioa, irautza frantzisatak eratuko den berdintasun hori, ez zailo aplikatuko emakumei eta emakumeen espazioa. Eta beraz, horrak esan den askotan, desartikulatu nahi baldin badugu, patriarkatu modernoa beharrezkoa dela pribatu eta publikoaren kontzeptu patriarkal horiek desebidea eta hor sartzen da noski ere kapitalismoa nola antolatu den, espazio publikoa versus espazio pribatua eta
behar dez, baina, liburua aurkezte guztia, eta beraz animatzen dituzte irakurtzea. Zer gainera entzutena zoragarria da, oso errez irakurtzen da, gainera Beckmanen esatezuna ez da, hori da ez da ikuna, sakona da, baina ez da ikuna, eta orduan, hortxe aurkezue, eta horreko bat arte.